Olaia, irudi gehiago ditugu zuretzat. Festeko, zein artistarekin egingo zenuke kolaborazio bat? Argi eta garbi, egingo nuke Zahararekin. Bueno, baina eske hori ja errealitate bat da. Errealitate bat da. Eta egingo nuke Olaia Intziarterekin. Ojo, bomba! Hor gelditzen da esan da Olaia. Nik uste dut, hau Euskal Herriak behar duela. Olaia! Olaia! Guiño. Guiño, ez dakit egiten. Bueno, Olaia, zer sentitu duzu irudi hauek ikustean? Oroitzen itzen irudi horietaz. Zirkulo bat, hola, itxia edo. Gainera iruditzen zait, ohartu naizela, Izarok ez behin, 2 aldiz sartu zizkidala ja fitxak. Osake... Bueno, Izaro, mesedez, gerturatu zaitez. Kaixo, hemen gauz Izaro eta Olaia. Eta esan dozkue, marrastu behar dugule. Esan dozku. Zaldi bat, zaldi bana. Berak bat, nik beste bat. Ikusi nahi duzu? Nik ez dakit marrasten, orduen kopiauko dut Olaia. Nik ez dut inoiz hartu karbonzilo bat. Beraz, iruditu zait aukera ona hartzea karbon... Nondik hartzen da? Igual esku ez ikenduko zuz, Ja, egixe. Bueno, bertzegun batean probatzeko karbonziloa. Baina berdin da esku ez ikintzie. Ja, baina ez dut nahi esku ez ikindu. Bale, ba. Nahi dut, bira urre kolorez iguale. Ni arkatzakin hasiko naz, dala igual... Bueno, emote ostena... Emate ustu... Konfiantza gehiena. Emate otzu, ez? Bai, konfiantza gehiena. Bale. Ni beti hasten naiz burutik. Zu beti burutik, ni hastenaz... Eta pentsatu zaldian buruan... Bitu. Burutik da errexago. Bai, egin kaso. Hore egingo da, hola, jeitxi. Mantxo. Zaldi oso handi bat ingo duzu? Bueno, zakit. Ja, zakit. Vale. Hemen belfue. Hori zer da? Musturtxue? Musturre. Vale. Ostia, mierda. Ez que kontu da, nik usut sekule santan ez dutela marrastu zaldi bat. Ez, Eflekioen gotzatola Olaiari bizela. Nigo nintzen... Ez que oso txartu esan leixe. Ez ikusi, Ez nahi zari begira. Ni egon nintzen entzuten Olaian lana, Olaian disko osoa egon nintzen entzuten. Bueno, eta bere singleak ere bai, diskotik kanpoko single oso guaixe dekoz baita. Eta esan aben, tipa hau ezagutu behar dut, sentitzeot, ja ezagutzeotela. Niri gustatzen jataz asko artistak nun bere kantuen bitartez benetan bai sentitzen dutan ezagutu hotela, zati handi baten. Eta zu bazara uste dut hori. Igual gero ez, baina nik uste baiet. Eta behintzat ezateo zule ikusten dut persona hau hemen, entzuten nabil, eta maite mindu nintzen, nolan flash eta sentidune ban beharri izan bat bera zaintzeko, bere artea loratzeko, apartatzeko, nahiz ez da ben bier, ez? Ez da bier inoren laguntza paternalista, baina, bueno, nahi naban egon hortxe. Hori ateratzen zitzaizun. Bai, eta jo nintzen nire gelatxora eta kantu bat idatzi neban, idatzi notzen, eta esan edan idatzikotzen mezu bat. Esaten kantu bat idatzi. Baina ordurako ezagutzen ginen elkar. Bai, pizkatxu bai. Iker Laurobaren kontzertutan akaso, ez? Bai. Iker Laurobakin kantatze ban. Hori da. Olaiak, oso ondo kantatze ban. Eta instrumentu guztixe jobe bai, oso ondo. Eskarrik asko. Neska gaztie, baina prestue. Ni lotxatzen nintzen eta hortzen bazen bera, porque... Bai? Ni beti Hombre... Osa, eske zara famosa Izaro. Eta orduan ematen du lotxa pixke bat, eta nola gustatu izan zaiten beti zure musika eta hola, pues ematen du lotxa, claro. Orduan, pues... Horiek gauzek. Niri Iker Laurobak esan zidan, daun eska bat, ez daki zer, eta neska hausan. Baina ondino ez naben
entzun asko. Ja, Eta gero, wow. Bere gauzari politena, da hori nik uste dut. Askotan erabiltzen duzu hori. Buah, ja. super polita da. Influentzia Billie Eilishanoa da pixka bat baita ere, baina eske gustatzen zait pila bat diostatzea dinamikekin eta ze itxusi ari zaiten ateratzen, zuri ari zaizu ateratzen ongi. Ez ikusi? Ja. Niretzat izan zela super guai. Baita ere, haunitzetan, hurbiltzen dena izaten da txikia handian ganezakin dola erran. Laguntza eske edo. Eta haundia txikian gana hurbiltzea igual ez da inoikoa. Porque jendeak baditu ego txungo batzuk eta hola super. Pues hori, txungoak. Eta orduan niretzat izan zen guai berak idaztean eri erranez kantu hau egin dut zugan pentsatzen eta nahi nuke zurekin egin. Uste dut ez dela oso oikue. Kontuan nik sentitzen dudala, nik bera moduko izena getela nausitan. Baina azken ni nahaz nausixe. Ez da idea ona. Ba, idea ona. Nik uste baiet. Bai? Bai, Ez dakit nik ba. izate dut. Nik handian nazenen idatziko dut zerra hutsa. Baina janaz handia. Ni baina hundiagoa. Orduan berandu noie. Niretzako bai da unkigarrix eta gauza bat polite dela, baina dela rarue jartzeko, esaten da benien bera nerabea zenean, ni bere referentetako bat nintzela. Eta da gauza bat... Hori da guai. Bai, de repente, momentuan... Da guai nola crossover horiek edo pasatzen diren. Horitzen naiz nola nire laguna iderrek erraten zidan. Olaia, te imaginas nozbait kantatzen izarokin edo egiten berekin kanta, bat nik badakit pasako dela erraten zidan. Esaten zatu nik badakit pasako dela, Bai. Eiderra pixko bat sorgina. Da gotea, gozatekoa. Eta omen dute zerbait ere hola mistikoa edo. Eta hori izanen da, ez dakit? Eta zuko laia nola hartu zen baten jakitea hoi izarok abesti bat intzizula eta zukin abestu nahizula. Pues niretzat izan zen unkigarria, Gelitu nintzen pixket, hola, xokian edo baita ere, niri inoiz ez dialako inor kantu bat egin. Zakin hori erran. Eta beti izan da nire zeretako bat, ez? Nik egiten dizkiot hemen mundu guztiari kantak eta niri inoiz ez dit egiten inor kantu bat. Eta hori bada pixket gure automiseria horren zera bat. Eta orduan errantzen zidanean hori izarok, erran bira, ez nun inoiz esperoko niri eginen zidaten kantua persona honek eginen zidanik. Eta orduan izan zen guai, zertaz, nik letra eta hola sartu zitzaiten ongi, intzitzaiten unkigarria, zertaz bazinen justo nire kantai erreferentzia pila bat, eta zakit, izan zen guaia, eta horitzen naiz hori. Lagunen bateri erraniola, eta errantzean, pues hori ez, igual, iruditzen zitzaiola bere partetik, baita ere, keinu bat oso ederra. Zorionez bai. Bai. Ze behintzat badeko alde hori, egizetan ikustotela dela, minak arreta hundixe deitzen da bela, ez dakit konparatu alda zute batekin, ez? Zutan dau zerbait, eta zukitzali behar dozu zu hori, ez? Orduen, batzutan egia da, min horri igual kaso gehiegi egiten zaiola, eta beste guztixe lagatzen dela, bigarren edo hirugarren, laugarren, bosgarren plano baten, zu hori itzali arte, baina itzali behar da, ez da? Igual ez da zu hori beste zutan ez dagoen zerbait baino garrantzitsuagoa, baina bada urgenteagoa. Bai. Eta arreta hundia deitzen da benez, zure arreta osoa dauka. Torduen, klaro, zu horri begira zauz, torduen nire ustez bai da oso inspiragarria zentzu hortan, ze zure zentzumen danak hartzen ditu, ez da orduan zauz hortxe zauz. Torduen niretzako bada oso iradokitzailea, mina. Bai, niretako ere bai, eta gainera minetik ezin da beti sortu, eta batzutan zaila da zerbait egitea, zaudenean la mierda, baino ateratzen baldin bada nozbeinka hola izpiren bat, transformatzea min hori bertze zerbaitean iruditzen zait
ona dela beti zertaz da kanalizatzeko manera bat ere bai. Orduan, kanalizatzea eta barrenak ustutzea manera hortan nire ustez ezin dela txarra izan. Gero beti pasa behar dire filtro batzuk, baina a priori. Ematen du pixkat bertigoa, bai. Gainera, nik uste norberak idazten da bezanien gauzak, norberantzako oso argi dauz zer dien. Baina gero egize da, kanporako ez dauela inargi, zure autorreferentziak super argisek die. Eta gero kanporantza jenteak referentzia asko hartuko ditu, baina beste asko bere referentziekin osatuko dau, ez? Orduan ez da inoiz bez gero guztiz zure argazki bat. Osa, beti, zu bat zauz pixkat amaiaren portada bezala. Bada hor desdibujatuta zu ez, baina gero bakoitza da bere portadaren parte. Ez que gona izaiatzen momentu baten zu marrazten. Baina urten jata Txihiroko emakume zorgina. Ikusten aldu? Bai, begira, itxarone. Txihiroko emakumea izan. Zipatzen du, potxoka ulertu dut potra. A ver, tingo diotola. Ze guai. Ba, prest? Wow! A ber, kontua da... Baina ez daka alako sudur handia. Ez daka. Kontua da, ez da egon posatzen. Orduan egona saiatzen, ateratzen, baina berri bengot, bale? Baina behitu. Ze arkatzakin nahi dut, alizeteko egin hau. Hau da nire munduko entrevista favoritua. Bale. Jope! Nik esan behar nabana da, niretzako da superoparia handi bat. Kantak egin nahalizatean oparia handi bat da, alizetie kanten bitartez norbaitekin elkarrezketak eduki. Berak egiten ditu bere kantak eta nik dialogo bezala sentitzen ditut, eta orduen nik erantzutotzet nik kanta batekin, eta hori superguaixe da, kanten dialogo bat existitzea. Horregatik niretzako da hain interesantea, igual autoren batez ere kontemporanoak dienak ulertzen duzu zela beraien bizitzak gaur egun aktiboan, eta gero beraien diskoak entzuten dituzu. Eta dana da olako konversazio moduko bat, eta zuk ere imaginatzen duzu, ez da? Ez dakizuna betetzen duzu. Baina hori da niretzako super interesantia. Alizetie ulertu, ez dakit ez, Barrosalia eta Zetanganaren diskoak, ez? Ulertu crossover hori edo elkarrizketa hori gero igual ez da, baina igual bada. Ostras, kantuen elkarrizketak... Bai, ematen dizute zerbait izan daitekena, dagona guai beti zertaz ez dakizu den erreala edo den fikzioa eta ematen du joku hori baita ere. Eta entzule bezala niri benpin gustatzen zaizkitalako gauzak. Egia da justo kantu honetan ez dagoela fikziotik, osa letretan ez dagoela fikziorik. Ez dago. Baina... Niri gustatzen zait benpin, hitza. Benpin. Ja. Bai, ez da sobera bastandarra, baina esken nire familia ez da sobera bastandarra. Orduan nik sorazten dut pixket mix batzutan. Eta etortzen naizenean elkarrizketak eta egitera baina baritzen dut Nafarrera batura pasatzen naizenean, haitzen naizela, pues hori, nasten pixke batenetatik. Ba, danok nasten ditugu nik uste ja gauzak, kamaleoi batzu gara. Ja. Osa, nik ere, nire bizkaitarra, kamaleonizatuta daukat. Ja. Aspaldi bizi zarelako Donostin. Bai. Donostia, San Sebastianen. Donostia. Donostiako irudamatxo. Ez ez dakiz zergaitik sudurrain handi urtetzen jatan, osa, politatera zait, baina gero, ez dauka... Zertaz handi ise dekot. Ez, baina, ez da hain handi gero proportzioan arpeiarekiko, baina okotzak ez dakizkit egiten. Okotza, zer da kokotza? Hau bai, zaila, okotza da zaila, Ja. Baina eske, nik uste dut kokotza egiteko trukoa dela kokotzik ez egitea. Osa ez pentsatzea kokotz bat ari zarela egiten. Bertzenaz egingo duzu Calamardo guapo, bakizu? Calamardo guapo, oiea. Edo Isla de las Tentacioneseko baten bat. A ber, aborrela. Zegoai harin pentsatzen super ongi, oso sentitzen naiz. Hau ari dela luzatzen ere kulpaz. Koba, ez du jarraitu, Ez que nahi dut egin Spirit, porque nola badagon kolore hau. Ikusi duzu Spirit pelikula? Bai. Nik ez dut ikusi Spirit. Da munduko berena. Pues zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero. Wow. Da banda sonora horren kantu batetatik aterakoa. Da egina Hans Zimmer eta Bryan Adamsek.
eta main, bueno, edo zera, kantu printzipala edo banda sonorakoa da bat egiten dira tatarara, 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 eta zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero. Hortik dago kopiaute. Edo tomado prestado. Ni beti naiz kopiatzeren aldekoa, eta jabetza pribatuaren kontrakoa, nire kantak baditute registratuak. Ala beharrez. Baino kopien aldekoa beti. Jakimar da kopiatzen ere, bai, nire ustez. Bai, ez? Eta batzutan gainera Bada jende bat ez dakina kopiatzen. Eta gainera batzutan ez da ez kopiak deko oso zela da txarra, konotazio txarra. Fama txarra du bai. Eta ez du zertan. Baina batzutan gainera ez dakizu, hau da, guta gure zirkunstantziak eta gauza guztien emaitz bat zara, ez gara inor hain berezia. Exacto. Euskal musika tradizionala edo kantugintza popularra dago kopiaz. Prestatutik bizi da, bai. Bai, prestatutik bizi da, eta ze pasatzen da? Ez da pasatzen deus? Ez da pasatzen deus. Egia dana da, igual konfunditzen dela askotan, kopia eta freskura. Diferentea dela. Interesgarria, garatzen alduzu hori. Zuk egin dezakezula zerbait hartu, baina freskatu, eta jada berria, ez da? Osea, zerbaiten freskura dala azkenen niretzako gehien iradokitzen didana. Naizta zerbait izan berdina, hitzak ere berdinak dira, ia. Osea, hizkuntza baten barruan dauzen hitzak, dauzen esaldiak eta esaldi berberak erabiltzen doguz. Bai. Seguro. Orduen melodia berberak ere bai seguro. Baina da bakoitzak nola kontatzen duen da ze freskura ezberdinekin datorren, ezberdina da gero kontzeptua. Hori niretzako superinteresantea da. Bai, eta kontesto desberdin bat du herri bakotxak. Eta herri bakotxeko kontestu bakotxak. Orduan, hori dire gero filtroak edo filtrajeak ez. Orokorrean bizitza da retrika eta izan zaitezkezu modeloa eta gero jartzen diozu como filtros, ez? Hori da, eta azkenien nik hori bai iruditzen da superinteresantie sortzaile hitza, sortzetik dator, eta ez dakit hainbeste sortzen dugun, hau da. Ke ba, dago dena gustatzen asmatua. zait izatea gehiago kanal. Hori. Ezta? Zuk ikusten duzu, satana, zu kantu bat idazten bautzezu iluntze bati, iluntz hori existitzen da, zuk ikusi dozu nunbaiten, ikusi dozu begiekin igual, edo usaindu dozu, edo berdin da. Eta gero zuk hori, ikusi dozun hori pasatu da zugandik eta bihurtu da kantu. Edo bihurtu da irrifarre, ez da bakoitzantzako, edo bihurtu da oroitzapen, orduan zuk egin duzu kanal lana, ez da inbeste existitzen ez dan zer existituarazi, baizik eta existentzia hori kontatu. Osa, uste hori dela egiten duguna danok, baina baita animaliek ere. Pintatu, de hecho, ez? Erretratu bat egin. Eta orduen niretzako hori bai da polita, gara kanalak, oza, bizi gara interpretatzen. Interpretatzen existentzia, edo existitzen ez dana, inkluso, abstraktutasuna, baina interpretatzen. Eta horrek niretzako bai ekartzen gaitu da, batzutan ze sortzailei jartzen zaie olako, ez dakit. Batzutan garrantzia bat, gehiegizkoa niretzako, non interpretatzen ari diren gauzak. Dala, garrantzitsua baita ere. Edo asmatzen mundu imaginario batzuk, ez? Ontatik pixket alde egiteko baita ere. Baina ez dain, osea, izan daiteke superimportantea norbaiten dako momentu batean, edo sostengatzen alditu gauza pila bat kolektiboki eta arnasgune izan daiteke, baina aldi berean ez da deusain importantea bada, baina bai. Hori, ezakin nola erran. Bai. Nau bastante pozik, nola egin dudan Olaia Berria. Dago, aie. Osa, ez jakitetzako nola marrazten den, ba. Bale, espera, jode. Esperatu. Sumatzen da nire tripa. Goizetan makarrik hartzen dut kafea. Zertaz, ez zait sartzen deus jatea, goizian goizikirik.
goizian. Ba, nik ezin dutxetik urten gozaldu gabe. Baina hori ez da sobera zera, ez? Osea, gure aitzindariak, ekitzen zirenean egiten zuten. Buenos días, mundo! Eta egiten ziren a cazarse un mamut, ez? Baina igual... Una sabita. Claro, igual zeuzkaten marrubitxo batzu jasota atzotik. Ja. Marrubitxo batzu jan. Arrazoi dekozu eta punto. Ja. Ez dago hain gaizki, A ver. Dago guai, de hecho... Abelarreko zulu, Biziko nintzen interpretatzera, baina... Egin barizkiot begi urdinak. A ver, bueno, espiritek ez ditu begi urdinak. De hecho, utzi behar du nitifikatzetik begi urdinak eta egingo dizkiot marroiek normal. A ver, zureak. Deko oso pixka margoztuta hemen, nola egingo hori. Ez dakidana egiten da, hori bai ez dakidana volumenak. Baina nik etxean marrazten dut nien gauzak, igual zero denean bastante marraztu nun zarata asko marraztu nun. Egixe. Eta... Baina bai egiten dut dana volumenik gabe. Zerbaitegatik izango da. Ja, ez dakit nola lantzen diren gauza horiek egierran. Bitu holan gustatzen zain diri. Ez dakit ze puntura arte de normala. Volumenik gabe. Ez teko arpegirik. Baina dago guaineri, osea, ez dakit nola erran. Gustatzen zait hau. Eta, osea, iruditzen zait, gaizki egina gotearen baitan, badula, como, dagoela guai, ez dakit nola erran. Nik dibujo hau... Badu zentzu bat. Bai. Badu zentzu bat. Eta potioka gustatzen zait bereziki. Potioka... Gero egin duzu nahiko guai, iduritzen zait. Egingo dut pitito. Dieza jokezu, egin pitito. Ez baino galduko du zera, Badakizu zer, zure antza deko, Zaldixek? Bai. Ni nahi nuen egin espirit. Baina... Deko arpeki nahiko... Bai? Humano bat. Bai. Hombre, karo, eske... Ez zaizu pasatzen, hau nola sartzen zaion entzuleari, igual moztu behar da, baina ez zaizu pasatzen, izin zaizkizuela como guapoak dibujo animau batzuk. Bai. Hori ba, humanizatua daudelako, eta espiritere bai dago humanizatua. Orduan, karo. Osa, niri me encanta el Rey León 2eko Kobu. Kusuzu el Rey León 2? Ez. Nor da Kobu? Kobu da Simbaren alabaren nobio. Esan behar da, el Rey León bat ere, Bai. badago jende esan behar nu, baina badagoela animali guapo asko. Eta guapa asko. Bai. Bai, niri gustatzen zait beti txikitatik bi, baina, bueno. Etzai gustatzen ematen du zaldi bat egipzioa, badu muturra goiti. Bada oso egipzioa. Bai. Gustatzen. Ez nago konten. Egin dizaket bertze bat, broma. Bada oso zaldi egipziarra, bai. Iker Laurobari asko gustatuko zaio. Berari oparitu. Bale. Asko gustatuko zaio. Bai, maiozu, bale. Bai. Ez que hori no zen... Oso felino atera zaizu gainera, Bai. Como da espirit, baino da como espirit... Emea, ez? Emea, bai. Emea da. Osea, eske hori no zen Asier izeneko tipo batek ditu, zaldi arabe egipzioak. Hoixe da, hori da. Eta dute muturra goiti bezala, campeones de zekitzen bat gauza, no seke. Nio du muturra goitiegi. Ez nago sobera pozik. Iker asko gustatuko zaio. Idatziko dut hemen, Iker. Iker. Ez que Ikerri asko gustatzen zaio dena Egiptorekin zerikusia daukana. Eta jartzen, gainera horrela, klaro. Kontatuko zu gauza barregarri bat. Zuri kontatu notzun, igual hau bai moztu behar dela. Bai, hau moztu behar da. Behin esgaeko tipa konfunditu zen, eta Iker Laurobaren esgaeko txartel, papelien, jarri ban Iker Laurrabo. Ene! Barre garrixe, izan zen. Nik dekot hemen potioka bat, dekot hemen zaldi bat, dekot hemen olaia, pinikot.
iluminazioak bukatzen dituzuenen, erakutsingo dituzue, eta esplikatu zuen zaldia, bale? Vale. Pui, Vale. venga. Eta bitartean zer dia zaldiak zuen zat? Niretako dire, niri beti inspiratu naute pila bat, txikitatik gustatu zaizkit pila bat, gustatzen zitzaiten ibiltzea zaldian baita ere hori ez nago oso bera alde. Baino, sobera alde. Nik uste dut ezitzen animada zure, badaudela moduak ongi egiteko, Bai, baina moduak ez eta nago moduak. moduen Modu batzuen alde. orokorrean. Eta iruditzen zait super potentzia handia duen animali bat, historikoki ibili duguna gizakien mesedetan rebentatu duguna eta berez baduena espiritualidade bat super berezia eta uste dut etzaigela kasopitu egiten. Eta ibiltzen dela zaldia kontroletik eta iruditzen zait adibide bat animali batena dena oso potentea eta aldi berean gizakiak manejatzen duena nahi duen bezala. Eta ematen dut pena, eta aldi berean iruditzen zait esanguratsua. Niretzako zaldia da, igual, askatasunarekin gehien lotzen dudan animalia. Bai. Igual jende asko lotuko da, igual askoz gehiago Xoria, xori bat, ez egan doalako askatasun hortan, baina niretzako zaldia da. Ez dakit dan ni igual baita oso lurtarra nazelako, lurrekoa, airekoa baino. Eta orduen lurrarekin, ez, bere ritmika baita, ez, takatan. Eta pixkat golde lan hori bai egiten dabela lurrien, eta gero da hain ederra. Begiratzeko bakarrik, ez, kontemplatzeko da oso animali kontemplatibo bat. Bai. Bueno, bera da kontemplatiba, baina bera kontemplatzea ere da super ederra. Eta ikusten da bere muskulatura mugitzen danean, ez dakit da zer oso eskultorikoa. Bai. Da ederra, Ederra da, bai, edertasuna da. Ezin da izan itxusia. Ezin da. Bueno, albinoak, sin más. Bueno, baina bere hile horrekin, ez, bustan hori, bada zeo zer Da potentea. potentea. Da soinua, osea, izorratzen dugu zaldiak. Egiten da bienin hau? Bai, belfoa lagoratu. Hori ez. Baina da usaintzeko ze baden. Ja, baina diez hor, aginak da gauza bat Ja, nola aldatzen. aldatzen da asko. Hagoa ez, honekin ez dut egin nahi. Horrekin duzu, Tooth shaming ez dut egin nahi, Jainkotear bihurtzetik bajatzen duzu lurrera eta erraten duzu. Lurtiarra da. Bale. Bai. Bale. Jaten du, ni bezala jaten du. Hoxe. Baina bai da animali bat niretzako askatasuna, libertadea, zuk esaten duzun bezala. Bai. Animali eder bada. Altura deko. Zuen bizitzako zaldiak. Zeintzuk izango dire Da zaldien galdera, bizitzetako humanoak? baina personifikatzen duten azaldiak edo... Zuentzeko, bueno, esan dituzue gauza batzuk, oi, askatasuna, ez dakitze, zuen bizitzan, nola pertsona bat esan beharko bazen dute, zuzea, Zaldi bat. bizitzako zaldia. Nik uste dut nire bikotea niretzako zaldi bat da. Aitor, niretzako bera zaldi bat da. Fizikoki ere, pixkat bada zaldi bat. Ez da, arpegia badeko zaldi arpegia pixkat. Igual bai. Ez? Niretzako badeko edertasun hori, temple hori, lurrea lotzea egote hori, libertadea eta serenidadea. Zaldiak badeko lan inteligentzia puntu hori posoan dago. Bai. Eta hurbiltzen danean hurbiltzen dira, ez? Honekin. Eta nik hori asko maite dut eitia Aitorri. Zer iruditzen? Bai, hainitzen pensatzen hori, keda feonik ez erratea nire bikote, eske karo ez da... Ez, berez da zaldi bat. Ez da zaldi bat. Ez, zer izango Niretako eider da zaldi bat, nire izpada Beitu, zaldi bat. eider bada zaldi bat. Badulako, libertade hori badulako. Bai. Eta hola, helarazten dio bere burua munduari baita ere. Eta hurbiltzen da jendera holan baita. Bai, zaldi bada baita. Bai. Eider. Kuriosoa. Venga, beitu gainera, zer politik gertatu da, nik kolore gabeko zera bat egin dut, eta bere kolore apur batzuk etorri die eta hemen dauz. Ja. Cute. Cute. A ber, erakutsi. Vale.
Bale, orduen. Zaldia, hau. Zaldia, bai? Niretzako, behitu, nik inoiz ikusi dudan animaliarik ederrena da jirafa. Eta da oso zaldiaren... Bai. Da zaldia, baina... Eskola berekoa. Eskola berekoa, anaiarrebak dien niretzako. Eta gustatzen zaizkit gauza berberengatik, altura hori, perspektiba. Eta gero indarra, baina serenidadea, eta ez dira depredadores. Ez dira. Ari zara justifikatzen. Ez que oin Zure zaldiaren ikusi dut, bai? Eta konturatu naz badeko la jirafatik zerbait. Bai? Eta potxokita. Potxokita bihurtu jata pixka lorito. Potxokita bihurtu jata lorito. Baina gustatzen Osa, guztiz bai desberdinak die potxoka eta zaldia. Bai. Eta hau da Olaia. Olaia triste. Olaia konzentratuta, marrasten. Nagola. Eta zau esaten zeu zer, Gira. Ja. Zer? Dale, hau da nirie. Nirie da Spirit. Spirit. El corcel indomable. Wow. Munduko pelikula hoberena, ezakitze bai jendeak ez duen ezagutzen. Spirit eta Baby el cerrito valiente eta Zafarrancho en el rancho. Dire pelikula super infravaloratuak eta badutenak historia bat bereziki Spirit da. Ez antropocentrista, hori ere Ez interesantea dela. antropocentrista eta gainera interesanteak ikusi. Pues hau da Spirit, ez gustatzen nola atera zaidan, ematen duelako arraza bat zaldi egipzioena eta zaizki gustatzen estetikaki bautelako sudurra goiti, eta gero ez nun kolore sobera honik egiteko begiak eta hori, baina bueno, Errandit izerok gustatuko zaiola Iker Laurobari, bera delako Egiptoren oso zalea, eta orduan idatzi duten ben Iker Laurobat. Badauka pixkat Ikerren antza? Esango zenuke? Posible Bai, da, ez da, posible mustur da. hori? Posible da. Mustur hori. Eta begia, pixkat rasgatua, Posible da. bada, Iker Lauro bada Posible da. zaldi hau. Iker Lauroba gaurko zozketaren irabazlea. Iker! Zondo. Ba, eskerrik asko, bideoa ikustearren, hau izen da dana, eta maiatzako eta maika joko gu elkarrekin, guztizko elkarrekin. Zuk zure guztizko kontzertua, nik nire guztizko kontzertua. Eta hor, crossover eginen dugu baitere. Izango da egun Torri? polita. Bai, nik uste baietz. Txura hona du. Agur. Esker. Zure musika